Edonork idaz dezake zerbait gerrari buruz. Gerra beti da lazgarria. Baina bakeari buruz idaztea, guk bake deitzen dugunari buruz idaztea, funtsean gerra dena. Gerra, benetako gerra, gerra den bakearen leherketa besterik ez da. Ingeborg Bachmann. Dagoeneko zauriak minik ematen ez duenean, orbainak ematen du min. Bertolt Brecht. Zer da persona bere historiarik gabe? Hannah Arendt. Kanpoan, haizea ari bat bihurtua zen. Zuhaitzek ez zuten burrumbarik egiten, ez tantaka jariatzen ere. Ostoak, ozta-ozta mugitzen ziren haizetan, musika doinu ezin tristeago batez. Beppe Fenoglio. Astean, bada jarrera bat arintasuna jorratzen laguntzen duena. Bertolt Brecht. Mai gainean balazorroak. Zutautz errearen usaina dariela. Ahari ezur bat, landa mapa bat, txosten bat, zaldiagoko apaindu bat, izerdi usaina dariola, ogi koskor bat. Hori guztia, mai gainean dago. Mikhail Sholokhov. Ez busti bakarrik, sasoiko dagoen belardia ala bakarrik ihargarria. Emaiozu lur soilari zure ozkirria ere. Bertolt Brecht. Tradizio indartsu bat jarraitu genuen, tradizio arro bat jarraitu genuen, tradizio beltz bat jarraitu genuen. Jarrai ezazu, pasaiezu zure aurrei, pasaiezu Asata Shakur. Izan, zure gaztaroko ametsekiko Fidel, Herman Melville. Bizitzan, bi gauza garrantzitsu daude soilik. Klase borroka eta sexualitatea. Robert Gediagin. Bimila hogeiko urriaren 26an, Arrasate okindegitik pasatu ginen bizikletan Alabazarra eta biok. Aitorrek, moldeko ogia, esnea eta gozo batzuk eskatu zizkigun. Okindegia itxita zegoen eta aldameneko batean erosi genituen. 10 egun zeramatzan COVIDarekin eta badaezpada balkoitik agurtu gintuen. Nerabezaroan erosi nuen Brasilgo futbol selekzioko izerditzeko urdin bat zeraman. Zenbaki hori bat zeukana. 7. Biharamunean, telefonoz hotxe egin zidan, atarian zegoela anbulantzia baten zain, ospitalera zeramatela. Ezin nuela ezer egin, gero eta makalago zegoela. Azaroaren 2an sedatu zuten. Geroztik behin bakarrik esnatu zuten, baina ordu gutxira berriro lokartu zuten, eta etzen inoiz gehiago esnatu. Ospitaletik bizirik eta osasuntsu baterako zela irudikatu nuen aste haietan zehar, behin eta berriz pentsatu nituen, hilko balitz, hiletan esango nituen hitzak. Anaiari galdetu nion, egiten ari nintzenak zentzurik baote zuen ala nolabait, profezia bat inbokatzen ari nintzen. Nire ariketak ez ote zuen gure aita heriotzarantz bidaliko. Anaiak ez esan zidan, berak ere gauza bera egiten zuela etengabe. Makabroa iruditzen zitzaidan, baina ezin nuen saiestu. Birritan egin zuen okerrera aitak, heriotzarantz amildu zen. Bietan galdetu nion anaiari, ea hilerrirako hitzak idazten hasi beharote ginen. Beldur nintzen, ez nekien ongi idazteko prest ote nengoen. Halako batean gure aita hil egingo zen. Ondoratu egingo nintzen,
eta ez nintzen kapaz izango aitaren espektroak merezi zuen diskurtso publikoa artikulatzeko. Egoera horri, ez nion soilik beldur gure aitak merezi zuenaren neurrira ez egoteagatik, beldur nion gure aitarekin inorekin baino gehiago hitz egin izan nuelako hileta diskurtsoen inguruan. Sarriegi ez egokiak diren hitzartze horiei buruz. Maiz, hilberriaren borondatetik hain urrun egoten diren erritu ez. Gainera, hildakoak fede kristaua ez duenean, ekitaldi erlijiosoetan baino alde handiagoa egoten da hildakoaz esaten denaren eta hildakoaren sinesmenen artean. Segurazki, doluaren lehenengo une horietan pentsatzeko dugun zailtasunarengatik. Horregatik, egon dira gisa guztietako apaizak kultura guztietan azken 1000 urtekoan. Horrexegatik nahi nuen dena preste egon zedila. Naiz eta iragarpen bat zirudien. Ez nuen nahi, hilerriko ekitaldiaren bezperako gauean, lo egin ezin da, zerbait zentzugabea ala eskasa idatzi, eta ekitaldiko protagonista aita izan beharrean neu izatea. Baina nire anaiaren insistentzia ia erlijiosoari egin nion jaramon, eta ez nuen ezer idatzi gure aita hil zen arte. Ospitaleko asteetan, eztabaida asko izan genituen gurasoen etxean. Aitor, familiako zutabe nagusia zelako eta aldi berean pertsonaia intimo bat. Baina baita pertsonaia publiko bat ere, bizitza irakaskuntzari eman ziona. Hezkuntza munduko adar askotan jardun zuen euskararen sustapenean ere bai. Anaiak esaten zuen Aitor gudari bat zela. Niri oso estrañoa egiten zitzaidan izendapen hori, are politikoki Aitorri buruz aritzerakoan. Gehiago iruditzen zitzaidan militante bat, zentzu klasiko batean, akaso kuadro bat, eta oso noizbeinka lider bat. Baina ez nioke inoiz gudari deituko. Ura ere deseroso sentituko zatekelako, besteak beste haren osaba gure amatxi Pilarren neba bakarra Luxio, gudaria izan zelako 36an. Mendigo izaleen bataioietako batean. Aldi berean, uste nuen anaiak zerbaitetan arrazoi zuela. Badira, norberak bere buruari jarri ezin dizkion izendapenak, besteengandik jaso behar dituenak. Gure amak, anaiak eta hirurok, lotu genituen behiatokiko, eskeletako, hilarriko, erreaurreko hitzaldietako, hilerriko abesti eta dantzetako nabardurak. Guztia hitzartu genuen, ekitaldia bukatu eta gorpua erraustegira sartu aurretik bota genituen kontsignak izan ezik. Oihu egin genuen, gora Liga Komunista iraultzailea, gora kalitatezko hezkuntza publikoa, gora Euskal Herria askatuta, gora Aitor Etxarte Berezibar, Errekalde. Aitoril eta egun gutxira, hasi ziren egu berriak, eta lantokira itzuli nintzen. Adin batetik gorako bezero batzuek galdetu zidaten, ea zergatik oiukatu nuen, gora Liga Komunista iraultzailea. Nire erantzuna irmoa izaten zen beti. Norberak egin ez duen zerbaitengatik izan dezaken arrotasun neurrigabea bezain zenduna. Aitorrek erakunde hartan militatu zuelako. Une batetik aurrera ordea, oihuaz galdetzen zutenak, galdera berriak egiten hasi ziren. Ze urtetan hasi zen gure aita unibertsitate ikasketetan, noiz egon zen Bartzelonan. Egun batean, garai hartako LKiko militante batek, aitaren unibertsitateko kide batek, ez esan zidan. Gure aita, etzela Liga Komunista iraultzailean egon, komunisten ligan baizik. Sigletako letra bakoitza izan ohi da importantea, baina erakunde iraultzaileen kasuan letra bat, ongiaren eta gaizkiaren arteko muga izan daiteke. Nire oroitzapena, ukitua zegoela ulertu nuen. Aitor, nire aita, astean behin nirekin bazkaltzen zuena. Nire aita zeinarekin 14 urte nituela aurreneko rock kontzertura joan nintzen. Nire aita behin baino gehiagotan negarrez ikusi nuena, ezin zituelako burura eraman abiarazi nahi zituen proiektuak. Nire aita, zeinari besarkatzen erakutsi bainion, nire aita, zeinetaz gazten nintzela arro bainengoen nire lagunek haien gurasoengatik lotsa sentitzen zutenean. Nire aita, zeuzkan miseria eta zalantzak kontatzen zizkidana, orduan jabetu nintzen, funtsean, ez ezagun bat zela niretzat. Ez nekiela aita izan aurretik nor izan zen, eta beraz, ezin nuela jakin nor izan zen
gure aita izan zenean ere. Horregatik, Aitorrek diskrezioarekin eta intimitatearekin zuen harremana nolakoa zen jakinda. Ordutik aurrera egin dudan guztia, ezinbesteko tradizio baten istorioa da. Heriotza da iheskortasunaren hasiera. Robespierre. Heriotza da bizitzarengatik ordaintzen dugun prezioa. Miserablea litzateke prezio hori ordaindu nahi ez izatea. Hannah Arendt. Mila 1988ko Gabonetan izan zen, Lisboan. Carlos Paredesen Espelo de Sons erosi genuen. Amalia Rodriguezen etxe museoko dendan. Egongo ziren 100 disko, baina itxu-itxuan hori ekarriko genuen. Gerora entzun ditut Paredesen gainontzekoak, baina honena alde handiarekin, Lisboan erositakoa iruditzen zait. Ez dut inoiz jakingo disko hori den hoberena horixe erosi genuelako, ala hoberena zen, eta guk zoriz erosi genuen.
2022ko azaroko goiz batean, alabazarrena eskolan utzi eta orduan jakin nuen haren klasekide baten amona zela Angela. Etxera itzuli eta hilabete bat ere etzuen alaba gazteena bularrean hartu nuen, tarteka esna, tarteka lo. 9:30 hasi zen Franzantegi gatean, Rebeka Manzoniren Totemik saioa. Amaiera aldera, George Mustakiren San Lanome jarri zuten. Je voudrais sans la nommer vous parler d'elle, comme d'une bien-aimée, d'une infidèle, une fille bien vivante qui se réveille à des lendemains qui chantent sous le soleil. C'est elle que l'on m'attrape. Ez nuen abestia ezagutzen. Eta naiz eta Aitorrek sarritan aipatu zuen Mustaki. Ez nuen Federico García Lorcaren omenez egindako LP bateko abestiaz aparteko ez erantzuna. Eguna amaitu zen, alabazarra lokartu egin zen, eta garai hartako bikotekidea oraindik bizirik zegoen zakurrarekin zegoen paseoan kalean. Alaba gazteena etzen lokartzen. Besoetan hartu nuen beste behin. Eta etxean ibiltzen hasi, egongelaren punta batetik, sukaldearen beste puntara. 8 metro ara, 8 metro ona. Neskatila gero eta lasaiago zegoen. Nire besoa gero eta astunago, bularra izerditan, goizeko abestia aurkitu nuen eta kaskoetan jarri. San Lanome. Kaleko farolen gorriskak soilik argituta, oinez nenbilen frantsesezko kanta entzuten nuen bitartean. Nahi nizuke aipatu, izenik gabe, desleialden neurrian dena maitale. Egunero esnatzen da bizitzaz jabe, goizero ekiaren izpien pare. Estarria uzkurtu zitzaidan eta abesti hura ze urtetan argitaratu zen begiratu nuen. 1973. Urte hartan hasi zen unibertsitatean Aitor eta Angela. Baita Laura eta Juan ere, klasekideak denak. Ura dute kolpekatzen, persegitzen, setiatzen, goiti egiten du eztanda, sufritu eta greban da. Kartzelan da suplizioz, abandonuz traizioz, bizinaia ematen digu, ari jarraikiz dagigun bururat. Egongelako hormetatik, sukaldeko leioetara segitzen zuen nire martxa luzeak, trikitraka, harin bat egiten hasi nintzen gero. Alaba lasai zegoen, naiz eta etzen lokartzen. Eta nik, abestia jartzen nuen behin eta berriro. Ohoratu nahi nuke izengabea, basafruitu ere baden maiatz lorea. Hankabiez zutunik den landarea, nahi duen parajean azizalea. Azkarrago ibiltzen hasi nintzen, gero eta izerdi gehiago besoetan eta alabari begiak itxi zitzaizkion. Baina nik ez nuen nahi erabaldokar zedin. Ez nuen nahi abestiak ies egin zezan. Iluntasunean negarrez jarraitu nahi nuen. Ez nion ibiltzeari utzi nahi. Aitorren egunerokoa irakurtzera itzuli nahi nuen. Papirus RF bat LO gorri hartara. 1973ko horri solte haietara. Amestutakoen kontaketa irakurri nahi nuen. Iraultza sozialaz eta euskaldunen askapenaz. Ura dut mintzagaia izengabea. Zeharo fidela den ez maitalea. Egiten badidazu horren galdea, izena du iraultza etengabea. Ez nuen Aitor zahartzen ikusiko. Alaba gazteak ez zuen bere aitona ezagutuko, baina nik Aitor gaztea ezagutuko nuen. 16 urte zituenekoa, 18koa, 21 zituenekoa. Gure ama izango zena ezagutu aurreko Aitor norden jakingo nuen. San Lanome entzun zuena. Guri kontatzeko astirik izan ez zuen arren, Aitor ezagutuko nuen. Negarra eragiten duten abesti guztiek dakartelako izen baten promesa. Heriotzaren ideiak gure etxea zelatatzen du. Jose Daniel Espejo.
Gaixoa egonkor dagoenean, erizainek, laguntzaileek eta errehabilitaziokoek solasa ematen diote bisitariari boxean. Gaixoari heriotza gerturatzean, erizainek, laguntzaileek eta errehabilitaziokoek boxaren pareko pasabide gardenean aurrera segitzen dute. Bisitariarekin solasik egin gabe. Gaixoaren azken egunetan ez dira sartzen. Baina gaixoa zioan aspalditik badago, oso nabarmena da sendalarien aldatze akustikoa. Galderak sortzen dira orduan. Heriotzaren beldurote dira. Ez badute bisitaria molestatu nahi, hiltzeko gutxi falta delako. Zergatik sartu dira insarri aurreko fasean. Edukazioa zen, interesa, babesa. Zergatik hain diferente, hain isil, heriotzaren aurreko edukazioan, interesean, babesean. Eskerrik asko etortzeagatik. Izen promesaren aurretik egon zen sortaldekoak, eta izan zen, halako ikasketa garai bat, ez? Ahotsarena eta kontaketarena, ez? Sarritan gauza asko irakurtzen ditugu, ez, baina ez gara jabetzen agian gu geu ere irakurtzen ditugun eta miresten ditugun egile hoien tresnekin ibil gaitezkela. Eta liburu horren eraikuntzan ezinbestekoak izan ziren zenbait aldagai, irakurketa izan zen bat, beste bat izan zen Leire López Susako editoriarekin lan egitea. Eta beste bat izan zen, oso sarritan poesia idazten dugunean tamalez edukitzen dugun patroi batekin haustea, ez? Eta patroi hori izaten da, aurrena bakarkako lan bat, ez? Idatzi, eta bukatuta dagoenean, halako ekitaldiak osatzeko lagunen bila joan, ez? Eta orduko hartan sortaldekoakekin zorte handia izan nuen besteak beste Xabi Erkiziarekin partekatzeko oraindik zeharo osatua etzegoen liburu hori, ez? Eta Jon Celestinorekin ere bai, ez? Eta Jon Celestinorekin lanak gauza batzuetan bideratu ninduen, eta Xabirekin konturatu nintzen, tamalez nik ordura arte ahotsa deitzen nuen hori zentzurik okerrenean metafora bat zela, ez? Eta ahots bat badugula, ez? Eta oso gauza plastikoa izan zen, ez? Iruñeko hilerrira joan ginen, beste toki batzuk ere bisitatu genituen. Horko jengo gasolindegi bat, ala Arga ibaiko ibaiertza sanduzelai auzotik gertu, ala etxeko ongela Leioa Zabalik, ez? Eta horrek kolpetik izan zuen gerora liburu hori izango zen horretan eragina, eta honezkero nahiko narratiboa ziren testu horietan haren narratiboago egiteko beharra, ez? Eta orduan hasi zen bai gai aldetik, baina baita ere kontaera aldetik
oharkabean, sarritan gertatzen den bezala, izen baten promesaren ahots moldea. Orduan, jende askori nago oso eskertuta eta Xabirri ere bai bide ura hasteko aukera emateagatik. Jarraituko dugu. Gure aita hil zen arte, Roland Barthesi buruz apenas nekien ezer. Unibertsitate garaian, Jon Juaristiren bertso barregarriaiek ikasi nituen arbulu lagunak erakutsita. Con Barthes, ni te cases, ni te embarques. Baina aita hil berritan, Rubenek argi ohartarazi zidan. Barthes irakurri behar duzu, ez soilik dolu egunerokoa, baizik eta amaren heriotzaren ostean idatzi zuen guztia. Irakurri La Chambre Claire eta Roland Barthes, Selon Roland Barthes. Eta hala egin dut. Dolu egunerokoa irakurri dut Rubenen gomendioz. Aita hil aurretik jaramon egin ez nion egile bakoitzarekin bezala. Neure buruari galdetu diot, irakurriko ote zuen Aitorrek? Sarritan? Zer iruditu zitzaion? 7. sarrera azpimarratu dut. Urriaren 27koa. Mundu guztiak irudikatzen du, sentitu egiten dut, doluaren intentsitate gradua. Baina ezin da neurtu, zeinu irrigarriak, kontrasankorrak, noraino hartzen duen bat. 1977an idatzi zuen oharra Barthesek. Gure aitak 21 urte zeuzkan, ama hil berri zuen Barthesek oharrura hartu zuenean. Gure aita gaur egun bizirik balego, 1977 haren historioko puntu bat gehiago litzateke. Aldi berean, ni neu ez nengoen bizirik, ez nintzelako jaio. Beraz, 1977an ni hilda nengoen. Orduan jaio ez ginen guztiok bezala. Baina gure aita bizi zen. Rubenek pasatu dit Nabokoven hau. Bizi aurretik hilda egoteaz eta bizirik egon osteko heriotzaz. Sehaska amildegi batean kulunkatzen da, eta zen onak esaten digu gure existentzia bi ilunpe eternalen arteko argi pitzadura labur bat besterik ez dela. Biak biki berdinak izan arren, gizakiak oroar, jaio aurrekoa patxada handiagoz ikusten du aurrean duen amildegia baino. Urriaren 29ko sarrera bat azpimarratu dut. Esaldi honetan, berak sufritzeari utzi dio, zertara, norengana garamatza bera horrek. Zer esan nahi du orainaldiak? Ez dut ulertu irakurri dudan lehenengo aldian. Gero bai. Eta ulertu dut Aitorren heriotza garbia izan zela. Zauria labana zorrotzarekin egiten duzunean bezala. Garbia, lixibarekin eta xaboiarekin garbitutako kirofano bat bezala. Hilkutxan lurperatu aurretik, erakutsiko den hildako makillatua bezala garbia. Sedatuta egon zen bitartean, Aitorren eskuak beti egon ziren hidratatuak, azazkalak moztuak, inoiz ez zuen usain txarrik izan ziuan. Ez nuen inoiz tokiz kanpoko odolik ikusi, edo usteltzen hasitako ezer. Maria doktoreak biriketako zauriak gogortzen ari zirela eta horrek arnastea ezintzen ziola azaltzen zigunean ere, oso irudi presentagarria zuela iruditzen zitzaidan. Txukuna, arrakalari gabekoa, ez kaltegarria. Etzen ez zer desegiten, etzegoen heriotzarako trantsiziorik. Heriotza iritsi zen, baina ez nageundenon borondatea gaiendu zen arte, makinak itzali zituzten arte, organismo hura bizirik egon zen. Eta ezerk ez zuen bukaera iritsiko zela adierazten. Hauxe azpimarratu dut Barthesen 28. sarreran, azaroaren 2koan. Orain badakit nire dolua kaotikoa izango dela. Irakurketa eten dut, gauza bat etorri zaidalako gogora. Erlijiorik ez dugunon arazoetako bat,
errituen falta da, bai heriotzari lotua, baina baita senide bat jaiotzen denean. Urtebetetzeetatik kanpoko haurtzaroko ospakizunetan, nerabezaroan, bikotekide gisa norbaitekin bizitzan urteak partekatzen direnean. Bakarka fabrikatu behar ditugu ospakizunak eta porrotak. Doluaren prozedura guztiak bakardadean. Eta norberaren neurria da ziurrenik, mina tarteko dagoenean erabil daitekeen neurririk askarrena. Zerbaitek min ematen digula uste dugunean, gara, inoiz baino egozentrikoagoak. 36. azaroaren 6. hauxe azpimarratu dut. Gauza asko ulertu ditut atzo. Astoratzen nauenaren garrantzirik eza. Instalazioa, apartamentuaren erosotasuna, berriketak eta batzuetan baita barreak ere lagunekin, proiektuak eta abar. Neure dolua maitatzearen harremanari dagokio, eta ez bizitzaren antolaketa bati. Buruan sortzen zaizkidan maitasun eta hitzen bitartez datorkit. Rubeni aipatu diot Bartesekin nabiela eta gauez egiten ditudan ametsak idazten hasi naizela. Erantzun dit, ez ekartzeko ona ametsak. Egiteko kasu, Henry Jamesi. Amets bat narratzen duenak, irakurle bat galtzen du. Aitorrek 1972ko egunerokoan jasotako ametsak ez kontatzea erabaki dut beraz. Egunerokorren funtsa, ametsak dira ordea. Mackenzie Worken Life Story eta Maitasuna eta dirua, sexua eta heriotza ere, doluari buruzkoak dira. Zer zen eta zer den. Zer izateari utzi dion gizon bitxi izatetik, emakume trans izatera pasatu denean. Bizitza eta heriotza garbi moztu daitezkeelako, baina bizitza ezin da bitan banatu. Beti daude usteltzen diren ala eusten gaituzten aurreko bizitzetako arrastoak. Rubenek esan didan beste gauza bat da, Freuden ametsei buruzko liburua, ametsen interpretazioa, doluan idatzitako liburu bat dela. Doluaren eta ametsen arteko loturaz jabetu zen Freud, eta berak zeuzkan ametsak jasotzean, ohartu zen ametsak osatu gabeak zirela, ezin zela zeharo jakin ametsek zer persegitzen zuten. Eta pentsatu dut, lotura estraño bat dagoela ametsen eta hildakoen artean. Hildakoak berpiztu egiten dira ametsetan, bizirik daude. Ahaztu ditugun hildakoak ere suspertzen dira. 1886an hil zitzaion aita Freudi. 40 urte zituenean. Eta 1889an argitaratu zuen ametsen interpretazioa. Liburuaren sarreran uko egin zion ametsak modu objektibo batean irakurtzeari. Ez zuen inondik ere, ametsen teoria bat osatu nahi. Subjektu bat zen Freud liburu hura idaztean. Bere ametsak zeuden, amets gaiztoak, desirak, baina bereziki bere aitarekiko dolua. Freudek autoteoria bat egin zuen. Hauxe idatzi zuen Freudek 1908ko udan. Konturatu nintzen nire obra nire autoanalisiaren parte zela, nire aitaren heriotzarekiko erreakzioa zela, nire gizaki bizitzako unerik mingarriena. Jabetu nintzen ez nintzela gai izan zauri hoien eragina kentzeko. Freudek deskubritu zuen aita desagertu izanak orbainak utzi zizkiola bere ametsen bihotzean. Gasteiza ikastera joan nintzenean, Aitorrek bai ala bai irakurri behar nuen liburu bakarra eman zidan. Herbert Marcuse freudo-marxistaren Eros y Civilización. Liburuaren zer edizio eman zidan ikusita, ia segurua da Aitorrek 1972ko egunerokoan jaso zituen ametsen aurretik irakurri zuela. Gaur, Aitorren liburuen artean begiratuta Marcuseren psikoanalisisi politika hartu dut. Barruan daukan orrialde batean, liburua gomendatzen du gazteleraz. 70ko hamarkadan erabiltzen zuen sinadurarekin. Iruña eta Gasteiz arteko 2006ko tren eta autobus txartelak ere topatu ditut barruan. Gutako edonork du esperientzia bitxi hori, Freudek bezala. Maite dugun norbait galtzean. Gauaren muturrean agertzen zaizkigu desagertu zirenak. Lasaigarria da, nardagarria da, zaila da jakiten. Ukaezina dena da hildakoak itzuli egiten direla. Aitorrek hainbeste maite zuen
Berlingo sozialisten hilerriko aipu horretan bezala. Ditoten manen uns. Sarritan hildakoak oso urrundik itzultzen dira gainera. Inkontzientearentzat, hildakoak ez dira inoiz hiltzen. Ezin dugu esan hildakoek agintzen dutenik, baina bizi behar gara pentsatuz baietz, gure sikean betirako aginduko dutela. Dolu egunerokoan, 1979ko martxoaren 18an, Bartesek idatzi zuen. Berarekin ametsa egiten dudan aldiro, eta berarekin ametsa egiten dut aldiro, ikusi egiten dut. Bizirik dagoela sinesten, baina beste bat da, aparte dago. Rubenek sarritan esan izan dit orain, halako batean, Aitorrekin topo egingo banu, ez nukela ezagutuko. Eraiki dudan Aitorren ametsa eta Aitor pertsona ezberdinak direlako. 1977ko urriaren 29an, hauxe idatzi zuen Bartesek. Gauza bitxia, bere ahotsa, hain ondo ezagutzen nuena, ez dut entzuten. Halako gortasun lokalizatu bat. Nik ez dut, isiltasun hori entzun oraindik. Sarritan datorkit Aitorren ahotsa. Aldaera ezberdinetan. Atsegin, haserre, iradokizun bat egin nahian, edo egiten dudan zerbaiten aurrean zorrotz. Gero, idazten hasten naiz, eta talka bat sortzen zait. Idazten dudanak, idatzi nahi nuenaren ideia zapuzten du. Bartesek, antzeko zerbait dio argazkiekin lotuta. Nola argazkiek, oroitzapenak zapuzten dituzten. Gaur, Franz Anterreko psikoanalisiari buruzko saio entzun dut. 2023ko otsailaren 5. Handik bi egunera, Aitorren urtebetetzea litzateke. Orain gure gidoian jartzen du atxeden hartu. Nik ezkautan nengunen, bertzi irakurrita atxeden hartu berko zinuela, ez dakit ba. Arna sartu bintzat. No? Lehen aipatzen nuen jende askorekin eskertuta egotearena. Horietako bada Juan Ramon Garai ezagutuko duzu batzuk arrasatearra eta elekain ibilitakoa, gaur egun alternatiban eta bereziki eta gure etxean intxorta 1927 elkarteko kideetako bat, eta haiek izan ziren, esango nuke, Nafarroa Garaitik kanpo oso modu sutsuan, ez bakarrik militantean, 36ko gerra eta 34ko iraultzaren inguruan debagoienan gertatu zirenak eta jaso dituztenak, ez? Eta gainera ez bakarrik jaso baizik eta zabaldu, ez? Eta holako ezinbesteko lan hori egin dutenak eta gure amatxi hil zenean Aitorri egokitu zitzaion, ez? Harremanura mantentzea eta Aitor hil zenean lantzean behin, ez? Jasotzen ditute Juan Ramonen mezuak, horrela erbesteratutako aurrak, ala ezakit non gorpuzkin batzuk aurkitu dituztela eta orain niri iristen zaitura, ez? Eta egia esan nik Juan Ramonengatik ez balitz, ez nuke izango nahi bada gure familiak 36 eta gero bizi izan zuen errepresioaren dimentsioa, eta ez da ere, eta gainera Juan Ramonek eta intxortakoek idatzitako liburuak berrirakurtzean konturatzen naiz, ez da ere arrasaten eta debagoienan errepresio hark izan zuen eskala horren kontzientzia, ez? Eta, zehazki, adibidez, orain irakurriko dugun olerkia ez litzateke posible haien lana existituko ez balitz. O nire herria, hain zauritua lehen aldian, zaildu zara, abesti handia doinutzen. Sentitzen ditut nire galak eta
itzultzen naiz gure etxeko muino eta uretara. Iruditu zait, gure osaba ikusi dudala, hain zaharra honezkero, baina betirako gazte. Ba dineko, bere lorategi txikian, hain lasai, hain pausatu, bere sustraien kolorezko arroparekin, eta kautxuzko bere sandaliekin. Mapamundi batean markatu ditu gertuko eta urrutiko albisteak. Bere arkaz gorriarekin marrazten du etorkizunaren bidexka. Bizar zuriak dardara egiten dio goizeko eguzkiari. Xuan Tui. Enperadorearen lorategian lo egingo genuela uste genuen bezperan. Sahatxe kurat indatzen zuten, erresinolak entzuten genituen, gurea zen errekaldea, dragoiak ginen, zerua eta sua. Xuan Tuiren profezia abesten genuen iluntzero. Gehiegi maite genuelako etorkizuna eta gehiegi iragana. Iruditu zait, gure osaba ikusi dudala, Joan Berezibar Ormazabal. Baina ez, intxortan hil baitzuten, dragoien bataioiko gudaria zen, JSU-ko kidea. Iruditu zait, gure osaba ikusi dudala, Luis Berezibar Ormazabal, baina ez, zeren Balmasedako erretiradan hil baitzuten, dragoien bataioiko gudaria zen, JSU-ko kidea. Iruditu zait, gure izeba ikusi dudala, Franziska Ojanguren Iribe Campos, baina ez, zeren Oiartzunen hil baitzuten, 36ko gauean, Angiozarkoa zen zuazketa baserrikoa. Iruditu zait, bere senarra ere ikusi dudala, baina ez, zeren nor jakin non desagerrarazi zuten Roman Berezibar Ormazabal. Argazki bat utzi dute itsasontzi honetan. Mendian daude eta Romanek botila bat du eskuin eskuan, Franziskak edalontzi bati eusten dio. Iruditu zait, gure osaben osaba ikusi dudala, Amadeo Berezibar Aspe, Plus Ultra tabernaren sortzaia eta langilea, baina ez, zeren taberna eta etxea atzean utzi, eta Bartzelonara ies egin baitzuen, Simona Ormazabal inurrategi emaztearekin. 38ko bombardaketa batean hil zituzten elkarrekin. Sahatxe kurat indatzen zuten, erresinolak entzuten genituen, gurea zen errekaldea, dragoia ginen, zerua eta sua. Izkirietzen ari naiz eta eskuetan dut argazki bat. Hango ia guztiak zarete dragoi, ia guztiak errekalde. Luxio, Jose Mari, Cecili Edurne Pilar Amadeo Felix Roman Simona Ana Mari Emili Nati. Arkatz gorriarekin marrazten dut etorkizunaren bidexka. Erabiliko ditut, liburutegi guztiko bertsoak, baita etxaienak ere esateko. Ez dut paradisura joan nahi. Borrokan segitu nahi dut. Nahi dut zuen gorputza, borrokan segitu ahal izateko. Filipo, bertsoak ere lapurtuko dizkizugu. Italiarren kontra, falangisten kontra, nafarren kontra, herriko karlisten kontra, lantegietako nagusien kontra, hartzapezpikoaren kontra. Arkatz gorriarekin marrazten dugu. Dragoia gara, zerua eta sua. Iruditu zait, gure osaba ikusi dudala, trinketean dago, talde sozialistako zuzendaritzarekin, Leninen erretratuaren azpian. Iruditu zait, ikusi dudala Victor Berezibar Ormazabal, baina 34ko iraultzaren porrotarengatik Tursera erbesteratu zen, eta gero Gurseko kontzentrazio esparruan hartu zuten preso, eta porrotaren porrotean, itzuleran, 20 urte eta egun bateko kartzela zigorrera kondenatu zuten. Iruditu zait gure izeba ikusi dudala, Leonor Berezibar Errasti, baina ez, zeren garbitasun lanetara behartu baitzuten, Elisa eta Carmenekin. Iruditu zait, gure lengusinak ikusi ditudala, Nati, Ana Mari, Jose Ramon, Nieves, Olga, baina ez, zeren aur deportatuen zerrenda bat da eskuartean dudana. Begira, gure aitaren 2 amapontekoak daude, Nati eta Ana Mari. 2 amaponteko, 2 erbesteratu.
Iruditu zait, gure sortaldea ikusi dudala Unión Cerrajerako sarreran. Juan, Luxio, Roman, Maria, Maria Juana, Víctor, Cecili, Gabriela, Amadeo, Siriako, Luxio Berezibar Ormazabal, Mikaela, Luxio Berezibar Galdos, baina ez. Dokumentu bat dut esku artean, zerrenda bi dira zerrenda bakarrean. Lantegira itzultzea debekatu zieten langileen izenak dira, eta lehenago bertan lan egiten zuten gure senideen zerrenda. Dragoiak daude gure itsasontzian, bendigoizaleak, baina Siriako zergati dago. Ez zuen inon militatu, ez zuen fusilik hartu, udalaitz igotzen zuen ziztuan, espartzuzko espartinekin. Gertuko eta urrutiko albisteak arkatz gorriarekin marrazten ditut. Baina Siriako gizon isila zen, haurtzarotik fabrikako langilea. Urtean behin abesten zuen. Goiko mendian elurra dago, errekaldian izotza. Gabon gauez. Sentitzen dut Makatzena, Angiozar, Kanpazar, sentitzen dut Unión Cerrajera trinketea kuartela kutxarera. Sentitzen dut Komentua, Parrokia, Eliza, Portaloia, Udalaitz, Elorrio, sentitzen dut Durango, Elma, Normandia, Ondarretako kartzela, Gatzaga, San Andrés, Santa Águeda, San Cristóbal, Anjolilloren esekuziorako bidea oinez. Sentitzen dut Aretxabaleta, Oñati, Batzokia, Asturias, Barcelona, Gasteizerako trena, Aramaio. Sentitzen ditut nire hegalak eta itzultzen naiz, errepide bat egiteko suntsitu zuten zure etxeko muino eta uretara. Pilar. Zaildua. Abesti handia doinutzen. Iruditu zait. Gure osaba izebak ikusi ditudala. Gure aitona monak, lengusinak, maitaleak, gurasoak, birramonak, sahatxek, ura tindatzen zuten, erresinolak entzuten genituen. Gurea zen errekaldea. Dragoiak ginen. Zerua eta zu. ko ekaineko lehenengo larunbata zen. Urtearen ondarrean beteko ziren 5 urte Aitor hil zenetik. Ziburuko liburu eta diskoa azoka amaitu berri zen. Estreinakoz, bakarri joan nintzen. Argitaletxeko liburuak saltzera, alabarik gabe. Liburu guztiak kasetan sartu nituen, azaletan zuten hauts geruzak kendu gabe, eta ikastolako aparkalekura joan nintzen, 20 urte bete berri zituen Aitorren Renault Laguna grisa hartzera. Kotxean, nabarmena zen eguzkia jo zuela eta taxoareko tailerrean oparitutako zilar koloreko errezela, etzela aski, izpietatik isolatzeko. Maldan bera joan nintzen, Mogiz Gabel kaira iritsi eta Frontoi plazan aparkatzeko. Hor gatxoa hartu eta 2 bidaiatan sartu nituen liburuen 3 kaxak maletategian. Saltzaile gehienek alde egin zuten, baina trago bat hartu nuen atalaian aurrena eta elorraian gero, Baltsan elkarteko eta Argiako lagunekin. Leila Slimaniren esaldiak etortzen zitzaizkidan gogora. Idazteko, zeure burua ukatu behar diezu gainontzekoei. Zure presentzia ukatu, zure xamurtasuna, zure lagunak, eta seme-alabak dezepzionatu behar dituzu. 2 kafes nedan nituen izotzekin, alde egitea erabaki nuen, hegoaldekoekin batera. Norbera eta mundua asmatzeko, askatasuna deskubritzea da idaztea. Orduan oroitu nintzen, 2 uda lehenago, uztailaren 14 krepuskular hartan ezagutu nuen orakuluak gomendatu zidala Slimaniren Le Parfum de Fleur de la Nuit. Ni nor nintzen eta bizitzan zerk kaltetzen ninduen jakin gabe.
Guztiok egiten dugu itxialdiarekin amets. Norberaren gelan iztearekin. Gatibu eta zaindari izatearekin aldi berean. Nik ez nuen idazketa sakrifizio gisa bizitzeko aukerarik izan. Idazketa mugiezintasuna lortzeko, kontzentrazioa lortzeko borroka bat da. Borroka fisiko bat, zeinetan bizitzeko eta zoriontsu izateko desira etengabe erreprimitu behar den. Gaua epela zen. Zokoara joan nintzen eta kotxea Hilerriko aparkalekuan utzi. Unibertsitateko lehenengo ala bigarren urtean, Hilerri hartan egon nintzen Aitorrekin. Hondarribiko senide bat lurperatzen. Niretzat, Pol Valeriren Hilerria zenura. Itsas Hilerria. Baina Aitorrek epifania hori zapuztu zidan beste batekin. Han zegoen lurperatuta, Berlindik Parisera New Yorken barna erbestean hil zen Agirre lehendakaria. Handik aste batzuetara Baiona Txipiko Jan Seiralen atelierrean biolinari konponketa batzuk egin ostean, zokoara joan ginen biok bakarrik. Malda zorrotzaietan gora eta bera ibili ginen, hilobiak banan-banan irakurri genituen, baina han etzen Agirreren arrastorik. Aitor hil eta 10 hilabetera begiratu nuen interneten. Agirre, ez zegoen zokoako hilerri zoragarrian, baizik eta konbentzionalagoa zen, baina klase gehiago zuen Donibane Loitzunekoan. Ekaineko egun batean, orduko bikotekidea lanpetuta zebilela. Alaba zarrarekin joan nintzen Aitorren Renolean Loitzunera. Agirreren gorpua Paristik Donibanera iritsi zenean, Monzonen etxean jarri zuten behiatokia. Egon ote zen Monzonen txoferra hiletan, eta lurperatzean, zer zegoen Agirreren hilkutxan, ikurrinaren aldamenean, alabak eta biok, hilobia aurkitu eta argazki atera genion Hilerriko txokoari. Hori zen axola zuen. 15 urte berandu zen, baina kafe batekin eta zukuarekin ospatu genuen. Ez dakit, zer ulertuko ote zuen egun hartaz, 4 urteko neskatia.
puntua zen, porrot egin zuen iraultzak ulertzea. Donibanera begiratzen nuen uretatik, eta Slimaniren sententziek kolpekatzen jarraitzen zuten. Bakarrik utza itzaten fantasia egoista bat da. Noski badaukadala bera gogoan, nire aita. Hemen, guztiak narema arengana. Itxita nagoen toki hau bakardadea, iraganeko mamua. Slimanik, Luis Michelen aipu bat dakar. Ez dit nire herrialdearen nostalgiak min ematen. Nire hildakoek ematen didate min. Luis Michelena izan zen, Aitorrek irakurri gabe lantzea egokitu zitzaidan aurreneko liburua. Eta egiturazko maketa arazo nabarmena dauzka. Ikusten dudan aldiro gogoratzen naiz. Ez nintzela gai izan txukun egiteko. Ez nintzela nahikoa alegindu eta etzegoela aitzakiarik. Gero, Aitorrekin ala bakarrik bisitatu nituen hilerriak etorri zitzaizkidan. Nola ibili ginen, Berlin mendebaldean Ulrike Meinhofen bila, Berlin ekialdeko sozialisten hilerrian Celestino Uriarteren bila, Parisko Perla Xezen Pol Eluarren bila, Bartzelonako Montjuiken Durrutiren bila, Baionako Santizpirituko hilerrian Paseoak, Sara eta Larraineko Elizen ingurukoak, Venezian Broskiren hilobian, Londresen Marsenean. Uretatik atera eta lehortu gabe jarraitu nuen Zokoako portuan barna, kotxeraino. Hilerriari bizkarra eman da, lehortu nuen hankartea eta polo garbi bat jarri nuen. Goizean goiz egindako patata tortillaren tuperra jan eta sakon garbitu nituen hortzak. Itsasoan egin berri nuen pixa, baina badaezpada aparkalekuko lurraren kontra egin nuen berriro. Segituan iritsiko zen trena Donibanera, eta arekin batera azken egunetan hain beharrezkoa nuen besarkada. Besarkadak Italiako lurreina zekarren. Isilik geunden erlaitzerako bidean, maitaleak Fabrizio de Andreren CDA sartu zuen, eta 8. pistara jauzi egin zuen, Boca di Rosara. Irribarre egin nuen, baina niri Slimaniren beste pasarte bat etorri zitzaidan gogora. Sarritan pentsatzen dut, hil izana eskertu beharko niokela aitari. Desagertzean, nire bizitzatik ezabatzean, bideak ireki zizkidan. Zalantzarik gabe, haren presentziarekin inoiz ibiliko ez nituen. Pentsamendu lotsagarria da, tristea. Baina urteen joanarekin gero eta kontzienteago naiz, egia bat duela barruan. Nire aita, oztopo bat zen. Are okerrago, neure patuak haren desagerpena zekarri. Abestia amaitzean, De Andreren CDA atera nuen, eta musika 83 bildumuako Wagnerren CDA sartu. Tristan eta Isoldaren urtarrileko kontzertuaz gogoratu nintzen. Langile mugimenduaren porrotaren gainean eraikitako auditorio ederraz. Euskaldunako areto nagusiaz. Italiako lurrina aldamenean. Nola jaitsi ginen azken ekitaldian eserleku garestietara eta nola joan zitzaidan gogoa Aitorrengana. Ez zuen inoiz Wagnerren opera bat zuzenean ikusi. Austeritate kontu bat, errespetua, ulertuko ez zuenaren konplexua, Isolda ari zen kantuan eta niri, masaia gogortu zeitzaizkidan eta negarrez hasi nintzen. Aitorren bizitza porrot baten istorioa zen. Iraultzak porrot egin zuen. Ez zuten gauzatu maitasunean nahi zuten zuztarreko aldaketa. Gaztaroko esperimentazioa eta harreman irekiak. Guraso izandakoan monogamiaren defentsa bilakatu ziren. Mundua ezagutzeko goseak turismoaren forma hartu zuen eta kolapsatu. Etzen sekula Wagnerren opera bat ikustera joan. Ni joandako ez damutu nintzen. Nola ez nuen partekatu sikiera haietako bat. Baren boini, Stat operan ikusi niona adibidez. Hendaiako hondartzara iristean, 2017ko udazkena zoroitu nintzen. Alaba zaharrena jaio zen egunez. Jarriko genion izenari dentsitatea emateko asmoz, irakurri nuen Antonia Fontanillas eta Sonia Torresen Lola Iturbe. Vida ideal de una luchadora anarquista.
Garai berean eskuratu nuen 1978ko Parisko gertakizunen inguruko beste liburu bat. 3. kapituluan Iturbek hartzen du hitza. Argazkiak ere bazeuzkan, eta batean Juan El bikotekidearekin eta Emma Goldmanekin batera ageri zen Iturbe. 1928ko Katalunian. Lola haren lagun Emma Goldmanekin, zioen argazki oinak. Lagunak zirela, amiga. Baina goiko argazkian Juanelekin ageri zen Iturbe, 1979ko abuztuan, Hendaian. Urte hartako uztaia eta abuztua Irunen eman zituen 13 urteko Aitorrek. Amaponteko Nati, Javier Mario eta Jaionerekin. Parez pare egon ziren, bidasoak banatuta, Aitor Etxarte eta Lola Iturbe. Ez zuten elkarren berri, baina han egin zuten topo. 1974tik aurrera lauzpabost udatan lan egin zuen Aitorrek Irungo Real Union Tabernan, orduko Espainia plazan. Aitorren hilobian jarriko genituen simbolo eta esaldiez eztabaidatu genuenean oso presente izan nituen hark haren amarekin izan zituen solasaldiak. Aitor saiatu zen Pilarrek gurutze kristauaren ordez lauburu bat jartzezan. Pilarrek ordea oso garbi izan zuen, haren gurasoak senarra jaio eta aste batzutara hil zitzaion alaba, izeba, neba eta nebaren lehenengo emaztea zeuzkan panteoiak gurutzea behar zuela, eta granito gorriska. Baina amak anaiak eta hirurok hitz egin genuenean, etzen zalantzarik egon. Harria eta oskola behar zuen. Aitorrek, Pilar eta Emilianoren panteoira eramaten zituen Arrasateko San Cristobal hilerrira zijoan aldiro. Beti berritzen zituen, harriak eta oskolak. Nik banekien hau denen harria eta eskola saiakerako pasarte batek ekarri zizkiola bi elementu horiek. Geometria abstraktuzko harria eta irudimenezko edo zenezko oskola. Biek ala biek eskaintzen dizkiete ameslariaren kezkei beste salbabide batzuk. Bete gabeko promesa bat. Oskol bat eta harri bat marraztu zituen Koldok, Aitorren ikasle izan zenak, eta hala zizelkatu zituen arginak. Hau denen aipuaren bertsio laburtua jarri genuen. Geometria abstraktuzko harria eta irudimenezko edo zenezko oskola. Aitorren ondorengoen esku dago, bi elementu horien kombinazioa, joko pertsonal gisa ulertzea, ala zabaltzea. Hori delako inkognitu. Zer esan nahi zuen Walter Benjaminek tradizioa aipatzen zuenean. Aitor hil eta 2 urtera, Pilarren panteoira zijoanean, egiten zuenaz idatzi zituen oharrak irakurri nituen. Zer abesten zuen, nola garbitzen zuen hilobia, nola jartzen zituen harriak eta oskolak, eta zer pentsatzen zuen hau denen pasarteaz. Benjaminek historiarien tesietan Paul Claren aingeru enigmatikoaz nabarmendu zuena ere aipatzen zuen. Nik garbi dut. Joko pribatu horiek ez dira tradizio izango ez da etxeko guztiok egingo ditugunean ere. Tradizio bati, gutxienez, komunitate batek, eutsi behar dio, zentzua izan eta eman. 2016ko abuztuaren 23an, Arrasateko udaleko Moises Altunak Aitorri deitu zion. Arrasateko panteoia apurtua topatu zutela goizean. Brontzezko oditeria lapurtzen ari zirela, tutuetako bat granito gorrizko arlauza gainera jausi zen. Harria bitan puskatu eta azpian zeuden hilobietara erori zen. Pilarrena zen goian zegoen hilkutxa eta goialdea hautsi zitzaion. Asteazkena zen eta lagunan joan ginen Aitor eta biok. Arrasateko hilerrira eta udaltzainen komisadeiara. Salaketa jartzera. Aitor, amildua zegoen. Pilarrek aldaka hautsi eta handik egun batzuetara hil zenean, baino askoz gehiago. Nik ez nuen ulertzen tristura hura, gorpuak, 5 urte zeramatzan hilik. Ez nuen asmatzen zerk amiltzen zuen Aitor. Beti irudikatu nuen Aitorren heriotza Emilianorenaren antzera. Emilianok urte eta erdi eman zuen agur esaten. Aurrena, Donibaneko etxetik Merced karrikara joateari utzi zion. Gero, mezetara joateari. Ondoren,
Soilik etxeko atariaren inguruan ibiltzen zen, supermerkatura eta egunkaria erostera. Etxetik ateratzeari utzi zion jarraian. Hurrena, sukaldera eta komunera joaten zen bakarrik. Komunera bakarrik gero. Medikuak ziurtatzen zigun bikain zeukala dena, baina ark bazekien aurki hilko zen. Azkenean, etzen ohetik ateratzen. Argaltzen joan zen, goiz batean 92 urterekin Aitorren besoetan hil zen arte. Ordura arte, kontziente egon zen, memoria honeko irakurtzeko gai, ahul baina bizirik. Frida Kahloren kuadro bat begiratzean, irakurri dut berriki gazteleraz idatzita. Margo hau, Leon Troskirentzat eskaintzen dut, maitasun osoz. 1927ko azaroaren 7. Frida Kahlo, San Angelen, Mexiko. Azaroaren 7 hasiko zen urriko iraultza. Pentsatu dut agian, Troskiri egin nahi zioten opari bat zela iraultza bere urtebetetze egunean hastearen. Aitor hil berritan jakin nuen berez. Ez nuela Aitorren gaztaroko lagunekin egon nahi. Aitorrekin egon nahi nuela. Halere, Aitorrekin ezin nintzela egon ikasteko modu bat izan zen haren lagunekin egotea. Harengana gerturatzen saiatzen nintzen. Inoiz iritsiko ez nintzen arren. Eta ordea, ariketa ia adiktiboa izan da lagunekin geratzearena. Ia guztiekin geratuko nintzateke behin eta berriro. Horixe delako Aitorrekin ia egoteko okurritu zaidan modua. Bidasoa. Bazterreko bihurgunetan galdu aurretik. Roland Barthesen dolu egunerokoaren azken sarreraz gogoratu nintzen. Hendaia. Ez oso zorioneko. Herentzia bat zen. Plus Ultra. Joan zitzaizkion Jesusi bere ama eta nahi arrebak, baina jendearen jendez ezin iritsi ziren beraren ganaino. Eta jakinarazi zioten. Ama eta nahi arrebak dituzu kanpoan, zu ikusi nahian. Jesusek berriz erantzun zien. Hauek ditut nik ama eta nahi arrebak. Jainkoaren hitza entzun eta betetzen dute. Lukas 8, 19:21. Hil zinenean tiraderan neuzkan, zuk egindako galtzerdi pare guztiak gordetzen ditut. Batzuen orpoak dagoeneko xaututa daude, baten bat zitsa janda. Guztiak gordetzen ditut, Pilar. Baita bikotekiderik gabe geratu direnak ere. Emily Dickinsonen irakurtzen dudanean, zugan pentsatzen dut. Udazkenean zatozela jakingo banu, usatuko nuke uda irribarre erdi batekin. Bularrean daramadalako zure irudi bat. Zarauzko argazkia da. Zuen bizitza betea, Gorostiaren drupa heltzen denean bezala, belztu aurreko udan. Mutxioko maldaren bean ikusten zaitut, ikaskide zinguratuta. Guztiak daude. Baita Angelita Arano maistra ere, seme Rafaelekin. 1993ko uztailaren 8 zen. Negu hartan hil zen Xaber Lizardi poeta. Argazkia egin zenuten tokitik gertu paseatzen zen. Biteriren eskolekin egindako txangoa zen. 12 urte zen euskaten. Zuen bizitza betea, Gorostiaren drupa heltzen denean bezala, belztu zenean. Ikasi zenuen biderketak egiten, zatitzen eta josten. Bitartean zure lehengusu nagusiek paskinak inprimatzen zituzten, mitinak eta dantzaldiak antolatzen. Futbolean jokatzen zuten eta grebak egiten.
aitari 10 eramaten zenion Union Ferrajerara. Zure osabaren tabernaren irekiera ospatu zenuen. Zuk bazenekien, burkiderik ez baduzu galduta zaudela. Maitatu zenituen gazteak eta zarrak. Oiukatu zenion, arbitrillo, nahi zuen adierazi zuen epaileari. Ikusi zenuen Celestinok eta beretarrek. Erreskatatzen zutela Andre bat. Guardia zibilek jipoitzen zuten bitartean, oiukatzen zuena. Que no soy vasca, que no soy vasca. Ikusi zenuen Victor, jauzi egiten trampolin altuenetik, eta zure bizitza betea, gorostiaren drupa heltzen denean bezala belztu zen. Izan zenituen kartzelan ama eta aita, neba frontean, amona oean. Barruan txamponak zeuzkan larruzko gerriko bat jantzita. Sotoan gorde zenituen zuen argazki guztiak, ezetasunak suntsituko zituen. Eta oraindik, zure gandik ikusten duen mundua. Zuk, zure amonaren begietatik ikusten zenuen bezalaxe. Barruan txamponak zeuzkan gerriko duen Andrea. Gazterik, gatzagan, balde batur bota zuena, zangoak ukitu zizkion militarraren buru gainera. Horregatik itzultzen naiz argazki honetara. Belztu aurreko bizitza betearenera. Eta ziur banintz, bizitza hau amaitzean, zurea eta nirea egongo direla, bizitza hau botako nuke, azal eta guzti, dastatzeko eternitatea. Навек, друзья, но все ж пока ведь аккуратно, пить буду я, но все ж пока ведь аккуратно, пить буду я, в одном халате, шинель надета в рукава, фуражка теплая на вате, чтоб не благо, фуражка теплая на вате, чтоб не на тройке полудяной я буду вспоминать вас, и по щеке моей румяной слеза скатится с пьяных глаз, и по щеке моей румяной слеза скатится с пьяных глаз. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko lanen ibileren guztiei, Jose Luis Padroni antolaketa lanengatik, eta Daniel Sarriguarteri Bartesen ahotsa bera zen eta berak egin dituen 11 itzulpenik gabe ez ginateke honaino iritsiko. Eskerrik asko.